Bueno, egunon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, Edurnek esan bezala, burujabetzaren gaia oso zabala da, eta baina gu hasiko gara azpiegiturei begira, eta telekomunikazio edo komunikazioen azpiegiturei begira bereziki. Oinarria delako, eta baita ere, ba, bueno, beste guztia horren gainean eraikitzen delako, egin batean. Horretarako, bi kide ditugu mailean, bata da Gorka Areitia Urtena, Ermuko Udaleko Informatika Teknikaria, eta Ermuko Udal Zuntz Optikozko Sare Neutroaren, Fibermua, alderdi teknikoaren arduraduna, bera. Eta Asier Garaialde Izarkaun Telekomunikazio Operadore Kooperatiboko kidea bestea. Eta bueno, biek emango digute bakoitza bere arlotik, oso arlo ezberdina, bata publikoa eta bestea komunitario kooperatiboa, esan dezakeguna, beste arlo bat bezala. Beren bisioa beti ere burujabetza teknologikoaren perspektibatik eta azpiegitura begira. Beste gabe, lehenengo eskatuko diena da, beraien proiektua pixka bat aurkeztea, eta gero galdera batzuk baditugu prestatuak, eta zuen galderak ere espero ditugu. Orduan, Asier, zure da hitza. Eskerrik asko. Bai, Gorkak esan duen bezala, ni Izarkom telekomunikazio operadore, Euskal Herriko telekomunikazio operadore kooperatibotik nator, proiektu berria da, eta, bueno, izenburu honekin, telekomunikazio operadore kooperatibo honekin, pixa deskribatzen dugu gure asmoa zein dan. Kooperatiboa egin nahi izan dugu, proiektuaren antolakuntza oso garrantzitsua iruditzen zaigulako, eta alik eta demokratikoen bilakatu nahi degulako. Hau da, ez ditugu bezeroak eta erabiltzailea bilatzen, baiz eta proiektukideak. Orduan, proiektuan parte hartzen duten jendea bilatzen dugunez, eredu eraikitzailena ba, kooperatiba dela uste dugu. Bigarrengo, Euskal Herrikoa da, ba, gure lanketa esparrua Euskal Herria dalako. Proiektuaren horietako bat, elmugatako bat edo bai, elmugatako bat da Euskal Herriko herrigintza sustatzea, orduan herrigintzarako erraminta bezala aurkeztu nahi dugu proiektua, eta horregatik gure lanketa esparrua Euskal Herria da, hau da ez gatoz estatu mailan edo maila multinazionalean operadore bat egiteko asmoarekin. Hau da, gure esparrua oso ondo finkatuta daukagu. Eta, bueno, hau, zeratik sortzen da, edo zeratik sortzen dugu? Ba, bueno, konexioa, internet konexioa, eskubide unibertsal bezala onartuta dago, eta eskubide unibertsal hori ukulertzen dugu erabilgarria dela edo baliogarria dela beste hainbat eskubide sustatzeko. Hau da, osasun gintzarako, gaur egun gero eta beharrezkoa da konexio bat edukitzea, datu medikoak eta medikoarekin elkarturkatu alizateko, hezkuntzan ere oso garrantzitsua da, aixialdian ere, oso garrantzitsua bilakatzen nahi da, eta batez ere, guretzat garrantzitsuena dena da, herria edo herrigintzarako edo herri antolakuntzarako antolakuntza eskubidea nolabait errazten duelako. Orduan, eskubide horiek nolabait garatu alizateko behar-beharrezkoa da herritar bezala, edo zeinek komunikazio eskubide hori, telekomunikazio konexio eskubide hori eduki alizatea. Bere posizio ekonomiko-sozial alde batera utzita, eta bere hori geografikoa, bere kokagune geografikoa ere alde batera utzita. Hau da, ez du zertan bereizketarik egon beharri gure ustetan, hiri handi batean bizi den herritar batek,
edo landagune herri edo herri txiki batean bizi den herritar batek. Herrigintzarako oso garrantzitsua da edozeinek eskubide horretara aksesua eduki ahal izatea eta erabili ahal izatea. Orduan guzti hori lantzeko sortu da Izarkon proiektu kooperatiboa guztion artean eta elkarlanean lana egiteko, horregatik jarri dut pixkat lehendabiziko pantailazoa, guretzat oso simbolikoa da, ba hori, denek batean esku guztiak elkartuta auzolanean proiektu bat sor dezagun. Hau da, ez da bizpairu pertsona edo lantaldetxo txiki bat etorri eta proiektu bat implantatuko duena, baiz eta herritik sortu behar den eta auzolanean sortu behar den proiektu bezala aurkezten dugu. Horrek esan nahi du, herritarrek ez baldin badute behar hori ikusten eta herritarrek ez baldin badute sustengatzen horrelako proiektu bat, ez dela aurrera joango. Naiz eta guk hori beharrezkotzat ikusi, aurrera joan behar dela eta naiz eta hori nahi izan. Ez da gainetik etorriko norbait hori jartzera, baizik eta herritarrek ez baldin badugu horre egiten, elkarlanea egiten, ez da aurrera joango. Orduan, erabateko proiektu kooperatiboa da. Guztia oso politia da, baina hori sortzeko edo aurrera ateratzeko garrantzitsuena azpiegitura, oinarrizko azpiegituran kudeaketan dago desberdintasuna. Gaur egungo operadoreak eredu bat lantzen dute, operadora transnazionalak eredu bat lantzen dute, azpiegituran zabalpenerako eredu bat lantzen dute, eta guk beste eredu bat lantzen nahi dugu. Hori izango da desorientasuna eta hori izango da gaur nolabait hemen azaldu nahi deguna hitzaldi honetan edo bueno, amai inguru honetan. Hau da pixate, daukagun asmoa. Bueno, egun on guztioi, lehenengo eskerlak emon, ona etortzen gonbida penagatik eta ba, sorion du ba, guztia bantolatu dutenei. Igual, pasako idazio, dena joa... Bueno, al lado que tengo. Ay, es que le casco. Ahí está. Este a Gorgorán. Le tengo fichado. Chorik, también. Ah, vale, bueno. Bueno, ni admutinator, golka dut izena, eta, bueno, lehenengo ez dakit dano dakizuen edo ez, nondagoen atmo. Hemen gutxi gora bera, Euskadiko elkidegoko erdian dago, horretan bat minutu, hiriburu bakoitzetik, hori bai, autopistaz joan bat da, bestela, gehiago eta aldatzen da. Eta, bueno, 16.000 biztanle ditugu gutxi gora bera, azkenen golteetan beruntzkoaz, eta, bueno, ia ez dugun gehiago galtzen. Nik lehenengoetan historia pixka bat egin nahi dut, ulertzeko zergaitik udaletxe bat edo herri bat olako proiektu baten saltzen da, zuntz optikozko sare bat egiten, zorretalako badaude operadoreak ez da. Eta, bueno, guzti hau, bueno, niri kontatu diatena gaitik ere bada, zen ni gazteagoa nintzen, lauro egita malgarren amalkadan hasi ziren guztionekin, bazen teknikari bat udaletxean, Juan Tordez izenekoa, eta, bueno, zoritxarrez, ba, kanzerlak, ba, beste leku batera eraman zuen. Eta gero ere, ba, elmuan dauden politikariak, ba, urte asko eta dara matzate, ez dakit hori hona dan edo ez, baina, bueno, kasunetarako proiektu hau eramateko, ba, ondo etorri izan da, ba, epe luzeko proiektu bat bezala ikusi dutelako, eta, bueno, hori eraman dut ordera. Bueno, esan bezala, laro gita malgarlen amalkadan, hasi ziren ja pentsatzen, ba, udalera ikuntza guztiak nola bai lotu behar zirela, bestela esela oso garestia zan, bakoitzean zentralita bat eukitzea, ordena gaiu bat edo bi zeuden orduan, bakoitzen dako interneta kontratatzen hasi ziren, eta esaten, oso garestia da nola bai hau melketu behar dugu, eta hasi ziren zuntz optikoz eraikuntza ezberdinak lotzen. Eta esan zuten, bueno, hau guretzako melkeago bada, zergaitik ez olako zerbait erlio zaretzako ba, garatu, ezta. Eta beste alde batetik ere bai, ba, zeuden, moan arazoak zeuden, ba, hori, irurogei galden amalkadan, larogei tamal galden amalkadan, erlia asko hasi zen, industriamen bat zegoen,
bueno, kanpotik, kanpokaldetik jende asko etorri zen Almuna, erli asko hasi zen, inolako antolakuntzarik gabe, eta orduan, erli barnean batera aurkitu ziren. Folkak, fundizioak, era askotako enpresak eta etxe bizitzak. Talduan, bueno, 80-garren hamarkadan hasi ziren pentsatzen, bueno. Hau dena orain antolatzen hasi balko dugu, zeren lehen dik ez bazan egin, eta enpresa horiek kanpora ateratzea nahi zuten, erditik kanpora atera. Ez eguen, nola esan den da, holako konstruktorerik horretan saltu nahi zuenik. Ze oso arriskutsua zen, denbola asko batzean diru pila bat saltu batzean hasieran, ba hori, lurre hori erosi, deskontaminatu, etxe bizitzak egin eta gero saltzen hasi. Eta, bueno, horrelako arazoekin, ba, Ermuko udaletik hasi ziren, bueno, enpresa publiko bat sortu zuten, guzti horiek egiteko, eta, bueno, urtea pasahala eta horrelako operazioak egin ala, ba, nahiko dirurkin edo, bueno, bazeukaten, bakeneukan, hori, diru desente. Talduan, ja, 2000-garren hamarkadan, hasi ziren pentsatzen, eta gau, krisiak etortzen ziren, joten ziren, eta bakoitzean, ba, Ermuan gero eta olako industria gutxiago zegoen, eta enpresa kanpora joten ziren, eta hasi ziren pentsatzen, bueno, zerbait egin behar dugu, beste erabateko industriak hartzen Ermuna, bueno, teknologia arloko, ez da? Eta eraikin berri bat egin zen ere bai, olako enpresak ekartzeko, eta zuntz optikozko zare hori ere hor sortu zen ideia hori. Ze, operadorek ez zuten Ermuan hainbeste inbertsioko egiteko asmonik. Euskaltel bai etorri zen 2000-garren hamarkadan, baina erli barnean gelditu ziren. Poligonoak eta... Hobeto bihar ez da. hori, eta poligonak eta sare horietatik kanpo gelditu ziren, eta zoritxarrez oraindik ere, gun askotan kanpo daude. Eta guzti horiekin, ba, 2009 urtean gutxi gora bera, hasi ginen lanean zuntz optiko sare hau egiteko proiektuarekin. 2009-2013 izan zen, hori, obrak egin, kableak eta ipini, eta 2013 urtean hasi ginen sarea ja martxan jartzen. Hasi eran, bueno, nahiko kolpe gogorle esan genuen, ze bagenean konplemezua bi operadore gutxien zeukitzeko, bata Orange zan nahiko ezaguna, eta bestea Adamo. Bueno, Suezia aldeti datoz, Bartzelon daude finkatuta, eta sarea martxan jarri genuen erako, Orange ja, beste prioritate batzuk zituen, Vodafonekin hasi ziren beraiek ere olako sareak garatzen, eta Ermutik erorin zen. Eta, bueno, ja, urtea pasala, ja, gaurkoz badauzkagu lau operadore lanean, sarean, bi izan daitezke, esan daiteke, etxe bizitzetarako daudela orientaturik, eta beste bi, enpresen dako. Eta gero ere bai, Vodafoneri ere alokatzen dizkiogu zuntz batzuk, telefoniako antenak eta konektatzeko. Pasadan urtean, olako alboan daukagun poligono nahiko handi batera heldu ginen, eta zean beti danik zean ditugu arazoak eta konektibitate aldetik, eta ja, aurten urtarleian jarri dugu martzen kaleetan, hori, wifia kaleetan, baina, bueno, nik esaten duan bezala, ongi egina, nire ustez ongi egina, ze kaleetan daude konektatzeko puntuak. Eta etorkizunean zer, bueno, olako sare bat egitea zen, bakarrik Ermuan interneta abiaduran dugaz eukitzeko, ez? Beti dago gogoan olako zerbitzu publikoak eta sare honen bidez prestatu alizatea. Orain goz ez ditugu martxan jarriz, egun erokotasunak jan egiten gaitu, ez da? Eta, bueno, badaude hor, hasierrek esan duen bezala, osasun aldetik, hezkuntza aldetik eta implikazio hori udaletik zerbait egin analizatea eta eskola guztietara zuntzara matea, Ermuan daukagun hori ambulatorio ere bai, ia lortu aldugun nola bait
proiektuak edo egiteko, ba, jendia ospitalean egon behaldean, ba, agian etxean on daiteke, erosoago, hola, nire ospitaletako eta ez dakit behalkago izan daiteke, edo sostenibilitate aldetik ez, hori izaten dugu, eta, bueno, ez dakit etorkizunean, agian gure aldetik zuntzarekin egin dugun bezala, ba, mobilentzako ipinel dugu, ez dakit, 5G-ko antenak eta operadorek horren bidez zerbitzuak eman, bueno, Smart City aldetik, bueno, gure sarea nahiko, no, ez dakit, sobredimensionaturik dago, eta, ba, Smart City alderuntz juteko, ez, oza, teknologia aldotik bakarlik esan nahi dute. Eta, bueno, oldauzukagu galdera batzuk edo proiektu batzuk, ba, garatzeko moduan. Eta, bueno, uste badia zue, bideotxo bat jarriko dut. Abiadurarik handiena prezio berenean, ez usterik gabe, herritar guztiei zuzendutako zuntz optiko zerbitzu berriaren alde egin dugu apustu ermuan. Mundu konektatu batean bizi gara, edukiak igo eta jaisten ditugu une oro. Informazio ugari bidaltzen dugu, atzerrian daudenekin kontaktuan egotea gustatzen zaigu. Online jolastea atsegin dugu, filmak ikustea, eta kalitatezko konexio azkarra eskatzen diguten beste horren beste zeregin. Akzio hauek guztiak errazteko eta zure egunerokoa erosoagoa bilakatzeko, Fibermua proiektua jarri dugu martxan. Abiadura handiagoan nabigatuko duzu, behar duzuna ordainduz eta arreta pertsonalizatu batekin. Gozatu zerbitzu honetaz zure ordenagailu, mugikor, telebista eta telefono finkoan, eta konekta zaitez kaleko abiadura handiko wifi-na doan. Zeren zain zaude, ez galdu aukera. Fibermua. Ba, nire aldetik, hola guzti eta hola, gozka. Bai. Bueno, interesgarria oso, bi bizio oso ezberdin. Ba, bueno, ni galde batzu baditu prestatuak hemen, zuentzako, así que bani joa denengoekin. Azpiegituren gai honetan, ustiapen pribatua izaten da, gehienetan biek aipatu duzu, ez gaina, jokatzen du parte bat ere, adibidez ermoako kasuan, eta bar, baina baita ere, bakoitza bere alorretik ez, publikotik eta komunitario kooperatibotik, hor uztartzen dira agente pila bat ez. Eta jakineko nuke, gustatuko litzaidake jendeari ere kontatzea, nola uztartzen diren arlo guzti horiek, pixka bat. Zenek hartzen ditu erabakiak, nola mantentzen da azpiegitura bera, nola kudeatzen da azpiegitura, bai, egunerokoan gertatu aldiren gauzak, eta erabiltzaileek adibidez zen paper jokatzen duten, erabakian eta baita ere egunerokotasunean. Bezero izatetik haratago badaukate paper bat, ez, bakoitzak bere alorretik. Gure eredua, ez da, guk landu nahi dugun eredua, ez da gure eredua, eredu komunitario bat da, hau da, izarkomen aldetik, oso garrantzizkoa da, azpiegiturak modu prokomun batean sortzea eta garatzea. Horrek esan nahi du, azpiegitura ez duela zertan agente edo pertsona edo enpresa bate bakarrik egin beharrik, eta ez dela komeni ere, pentsatzen dugu enpresa bakar batek edo administrazio publiko bakar batek estaldura osoa ematea, horrek momentu batean nolabaiteko monopolizazio edo erabiltze muga batzuk ezarritzazkelago. Orduan, guk planteatzen dugun edo landu nahi dugun eredua da orain dela urte dexente 10-13 bat urte Katalunia aldean martxan jarri zen eredu bat. Gifinet proiektua, ez dakit ezagutzen duzuen, Gifinet proiektuak sustatzen duen eredua da sare aske neutral eta prokomunak garatzea. Hau da, tokian tokiko eragileek sarea sortzen dute, sare txiki bakoitza besteekin konektatzen da, interkonektatzen dira. Fundazio bat dago guzti horren ardura teknologikoa eta koordinazioa eramaten duna. Antolakuntza aldetik ez dut esan nahi bere sarea denik, baiz da, bera nolabait koordinazio lan egiten du, baino sarea partekatua da. Eta erabiltzaile guztien artean sinatzen da hitzarmen bat non nolabait uzten dan beste eragile guztiei bakoitzak sortu den bere sare zerbitzu hori erabiltzen.
Orduan horrekin sortzen da nolabaiteko sare multzo, sare handi bat, erabiltze arau finko batzuekin, baino erabiltze arau finko horiek definitzen dute erabilera librea eta partekatua eduki behar duela. Hau da, erabiltzaile batek ezin duela beste erabiltzaile bat nolabait mugatu edo beste zerbitzu bat nolabait baztertu. Errepideak librea dauzkagun bezala eta bueno, ba, motoan edo kotxean ibiltzeko dauden mugak eta dauden arauak kontutan edukitan oski, nik ezin daiteke herrian nire ibilgailuarekin egun dago gehian joan, baina arauak kontutan edukitzen baldin baditut edo zein edaka errepidea erabiltza aukera. Ba, proiektu honetan, Gifinet eredu honetan ere berdina da. Orduan, jende askoi sortzen zaion keska da, bale, eta no, nola mantentzen da, nola gobernatzen da horrelako sare bat, horren beste eragile dauzkan sare bat. Ba, hori gobernatzeko nolabait asanbladak edo talde eragileak sortzen dira. Sare eragile bakoitzak edo eskualdeko sare eragileak obligazioa daukate hilabetean behin edo denbora batez behin biltzeko sare horrek sortu ditun gastuak eta erabilerak baloratu eta egin beharreko inbertsioak eta guzti hori analizatu eta baloratzeko. Orduan, sarea modu kooperatibo batean kudeatzen da. Ez dago inor sarea bere gain, sare osoa bere gain hartzen duenik, mugatu dezakenik, edo erabilera privatizatua sustatu dezakenik. Nolabait, erabilera libre bat sortzen da. Eta hori zertarako, ba, ez degulako logikoa ikusten gaur egun dagoen eredua operadore bakoitzak bere sarea sortzen duela. Hiri ba, handi baten bizi garen edo zeinek ikusten dugu paretetan ba, Euskalteleko nodoa, bere azpian gero Movistarrekoa jarri du, orain txekoa daude, eta ikusten dugu herri baten, edo hiri batean, badaudela zerbitzu bera ematekoa da, konexio zerbitzua emateko, badaudela hainbat eta hainbat eta hainbat sare. Zerbitzu berdina emateko, orduan eredu hori erabat ilogikoa da. Ilogikoa eta burugabea. Iztu gutxitan esateko burugabea. Eta hoi da, ba, gehien bat, operadore handi hauek, ez dutelako zerbitzu bakarrik hartzen negozio iturri bezala, baizik eta azpiegitura horien kudeak eta ere, instalazio eta kudeak eta ere negozio iturri bezala hartzen dutelako. Orduan gure eredua hori ba, eraldatzea da, eta azpiegitura nolabait beharrezkoa direnean sortu eta mantendu, baino ez negozio iturri bilakatu. Horregatik sortzen da, edo, sortu nahi dugu, hemen Euskal Herrian ere, Katalunian egin duten bezala, Euskal Herrian ere nolabaiteko sare partekatu eta neutral bat. Edozein operadorek erabili izateko, ez da guk bakarrik erabili izateko, baizik da edozein operadorek Movistar ta guzti hau ere, nahi baldin badute ere, erabili izateko. Baina orain arte egiten den buru gabe, esan duena, orain arteko astakeri hori egin gabe. Bai, bueno, bukatu zenak enadoz nago guztiz. Ni atzerago jungo nintzateke gainera. Ez nik lehen komentatu dugu hemen, ba, zoritxarrez, ermoa olako proiektu batean saltu behar izan da, bueno, saltu nahi izan dugu, eta nire ustez, bueno, nire iritzi pertsonala da, ez genuke saltan honetan saltu beharrik. Jake, adibidez, errepidetan, aeroportuak, elektrizitatea guztietan infrastruktura bakarra dago, eta horren gainean, ba, operadorek, ez, zerbitzuak eskintzen dituzte. Zergaitik ez da la telekomunikazioetan, ez da. Eta, bueno, daukagun arazonekin, ba, bueno, hori... bueno, arazoetareko bat da, eta guk ere, ba, bueno, proiektu honetan sartu ginenean pentsatzen genuen hori, sare neutro bat egin dezagun, bueno, etxe bizitza berrietan arazo hori ez da nabarmena, ze azkenean barruan dauzkate olako kuartoak eta olako salak kutsa guztiek eukitzeko, baina, bueno, zaharlagoak diren etxe bizitzetan ikusten da, fatxaetan, eta, bueno, ikusia daukat
bost kutxa aldetarako. Operadore bakoitzak berea dokat, adibidez Movistarlek ere bai, o Telefonika bi ditu, bata zaharla eta bestea berdea. Ze, gero galtatzen dena da, sare berdeak egin ala, inolk ez dituela zaharlak kentzen, ez da? Ta, bueno, gero kaleak kablez beteta ditugu. Ta, bueno, gure aldetik, bueno, erabakiak eta nork hartzen dituen, ba, bueno, lehen aipatu dut, erdman enpresa publikoa da, daukagula, guzti honetaz alduratzen dena, eta hor, kontseilaria daude, ez da? Eta beraiek hartzen dituzte erabakiak. Alderdi politiko bakoitzetik uste dut pertsona bat dagoela, kontseilu horretan, eta, bueno, ba, teknikariek, Google, bueno, kasu honetan operadoreek ba, eskakizunak egiten dituzte, teknikoek gure iritzia eraman, gure iritzia eman, balkatu, eta azkenean erabakiak beraiek hartzen dituzte. Bueno, beti kontuan edukita, ba, hori, interes publikoa ez da, eta, bueno, bueno, nola mantentzen da azpiegitura, ba, bueno, guk sarea sortu dugu, eta gero operadorek etxe bizitza bakoitzean edo enpresa bakoitzean konexioa eskatzen duten bakoitzean, ba, bueno, katalogoa daukagu ez da, gure tarifekin eta orden arabera ba, dirua lortzen dugu. Eta erabiltzaileek zein paper jokatzen dute, ba, oraingoz bezeroak dira, ez da, operadoren bezeroak dira, bueno, belaien keixak eta azkenean guri ere iristen zaizkigu, eta, bueno, jendea balaki udaleko sare badela eta askotan gure gana jotzen dute zuzenean, eta, bueno, saiatzen gara ba erlazio hori ba mantentzen ez gara hein handiak hori egin izan izateko. Markatu intzitu txiki bat ni astu dintzait erabiltzaileen papera gure sareetan egun jorratu nahi dugun sareetan erabiltzaileen papera azaltzea eta gure kasuan erabiltzaileen papera aurkezpenean esan dudan bezala ez da erabiltzaile edo bezero papera ez dugu hori bilatu nahi baiz eta herritarra aldundu nahi dugu azpiegitura sare horiek ere egin ahal izateko. Hau da, ez da zertan operadora handi bat izan beharrik, auzo mailan edo erabiltzaileak berak, auzo elkarte batek, edo udal batek, edo lagun kuadrilla batek azpiegitura sarea jorratu dezake. Teknikoki ez da izugarrizkoa, gaur egun baliabideak badaude, eta hori gertatzen ari da, orduan, erabiltzaileak eragile izatera bihurtu daitezke oso modu errexean eta ereduarekin markatu ereduarekin bat eginda orokortasun sare orokortasun horren baitan beraien sarea txertatzeko aukera daukate. Orduan gure kasuan erabiltzailea ez da erabiltzaile soila, baiz eta eragile ere izan daiteke. Daitezke, oso, garrantzua ere bestea ere kontatzea, osea, erabiltzai ere izan daitezke la soilik ere, bai, zer, beste laba beldurtuko dugu jende, igual, ja. Ez hor, oso bizio interesgarria dira, biak guztargarriak, inkuso, bueno, hogeita bat garren mendean, sare azpiegitura kriston garrantzia daukate, denentzako dena aipatu duzue aixia, bueno, bideoan ere ikusten zan, ez? Eta biek aipatu duzue, sare neutralak, bai, biek sortzen dituzte, era ezberdin batean, zuen helburua da, sare neutral bat sortzea. Baina, ni galdetu nahi nizuein beste ezaugarri batengatik. Orain, hain garrantzitsua den azpiegitura hau, gure bizitzan ia elektrizitatearen mailan iaia koka daitekena. Ezaugarri, eskubide unibertsal bezala ulertzen badugu, hau da, azpiegitura horietara, sarbide, merke, demokratiko, egoki bat izateko eskubide bezala, zein bakoitza bere alorretik pausorik ematen da zentzu horretan, zein da, eta aprobetxatuko dut gainera publikotik egin egen galdera bat txertatzeko, berezik Igorkari kasu honetan, ze kriterio unibertsalaren baitan bada leku alik eta gehienetara iristea, bai? Baina baita ere sarbidea merke, zuzena, egokia ematea. Ba, ermuaren kasuan galetzen dute, Luitxo galetzen dute zehazki, ea ze edapen, bueno, ze edapen izango duen edo aurre ikusten duzuen zuen sarearen edapena zein izango den etorkizunean ere. Hori da pixkat, kriterio unibertsal horri buruz informazioa bakoitza bere alorretik.
Bai, zuk esan duzun bezala, konexio eskubidea gaur egun ia elektrizitatea edo ura izateko eskubide mailara iritsi da eta hon horrela deklaratu izan dute. Baina horrek egoera kontrajarri bat dauka. Hau da, hitzez hori azaltzen da, baina gero izatez operatzaile transnazionalen esku uzten da konexio hori bermatzea, herritar guztiengana iristeko konexio horren bermea operadoren gain uzten da. Orduan, operadoreak merkatu liberalizatua izaterakoan ez dauka obligaziorik berak eman nahi ez duen zerbitzua emateko. Beti salbuzpen txiki batzuta daude, baina orokorrean ez dauka nolabaiteko obligaziorik eskualde oso batean edo herritargo oso bateri zerbitzua eman izateko, eta operatzaileen transnazional hauek bilatzen dutena da erabateko etekin ekonomikoa. Orduan, etekin ekonomiko hori bilatzeak askotan, gehienetan zoritxarrez, bideratzen du egoera sozioekonomiko oso bajua daukan jendeak edo esparru geografiko urrutietan bizidan jendeak zailtasun asko zaundiagoak izatea konexio duin bat eduki alizateko. Orduan, bai, eskubide bezala onartuta dago, baina gero ekonomia kapitalista honek jorratu duen ereduarengatik horrek berak mugatu egiten du iritsi alizatea edo efektibo egin alizatea eskubide hori. Neurri zehatzen bat badaukazu adibidez Izarkomen, zentzu horretan? Bai, eredua eraldatzea, erabat. Hau da, operadorek soilik sareak partekatu beharrean, eragile desberdinen artean, sare neutral bat sortzea. Hau da, ez du daga inolako zentzuri, lehen esan degun bezala, operadore nazional o transnazional handi hauek, bakoitzak bere sarea sortzen eta etekina handia atera dezaketen esparruetan 3, 4, 5 sare sortzen dirua gastatzea, eta askotan gainera diru publikoa izaten da, administrazioatik lagundutako, diru publikoz lagundutako sareak garatzeko diru hori xautzea, ez daka zentzurik, horrek beste esparru batzuk abandonatuta nolait esateko guztien baldin baditu. Orduan, horren irtenbidea zein da, eragile desberdinen artean, ez bakarrik administrazioak ere, eta enpresa publikoak ere, eta herritarrak noski, sare neutral bakarra sortzea, Gorkak esan duen zela, aireportuak eta ez daude, aireportuak, batzuk badaude, ez gara sartuko aireportotan, zeiga, Ciudad Realen eta Ibaibale joango dituzte, baina bai, azpiegitura publikoak logikoena da, modu, hori batean egitea modu, rentable atatzen, ez da rentable, sostengarri batean barkatuz, modu sostengarri batean egitea eta ez replikatzea azpiegitura berdina behin eta berriz azpiegitura hori negozio bilakatuz. Hori da, pixat gure eritziz, jorratu beharreko bidea. Galderari, beste galdera gehituko dira eta zu gure kontutan hartzeko eta jaten erantzuten dira, zora tutti frutti, baina pixka gehiago zentratu, zerbitzuetan zuek adibidez eskaintzen dezue zerbitzu unibertsal bat, ez? Doainekoa ikusi izan dut webunean. Oso murritza bada ere eta zuri galdera zabaltzeko, prezioan norabaiteko kontrola ezartzen dezue? Bai, esan dugun bezala, norabaiteko aukera orokorra edo aukera unibertsala eskainin ebaldin badegu maila ekonomiko-soziala alde batera utzita, badaude pertsona batzuk edo badaude multzo sozial batzuk non konexioaren kostea ere, nahiz eta konexioaren kostea, gaur egun modu nahiko merke batean
eman alizan, ez beste operadorak ematutuen prezioetan, ze hori ez da prezio erreala, prezio erreal batean nahiz da, prezio onargarri edo duin batean nahiz da eman nahi izan eta alizan, ba, zenbait jende, ba, bueno, ba, horren aukera ere ekonomikoki, horretan iristeko aukera ere ez daukana. Orduan, izarkomen aldetik, bai dago, nolabaiteko asmoa, ba, konexio doako bat ematea, ba, proxi batzuen bidez, eta mugatua, eta, bueno, ba, proxiak erabiltzen ditugu, ba, legeak nolabait mugatu egiten dulako, ze hori da beste gauza, ba, legeak ez du albidetzen interneta doainik ematea, orduan, ba, nolabait legeak esartzen dizkigun muga horiek, ba, pixkate, ba, alde bat eutzik usteko edo mekanismo batzuk jartzen dira, baina bai dago asmoa zerbitzu unibertsal hori eskaintzeko. Konexio minimo batzuk, beharrezko den konexio minimo batzuk edukitzeko aukera, izateko aukera, edonork izateko aukera egoteko. Ja. Bai, bueno, nire galderak ja multzatuz eskita, bueno, hori, no daño edatu eta guztiri, bueno, ba, zer ikusia dauka, hori, ba, zarea sostengarte izan behar duela, eta hori, baina, bueno, guk ez daukagu, hori, ba, operadore normalek eta daukaten diru hori behar deiz bueltatzea, ez dakila urtetan eda, ez daukagu behar hori. Gure alkateak esaten du beti, bueno, proiektuak eta sostengarleak izan behar direla, ezin dela dirua hor saltu eta saltu eta saltu eta beti saltzen egon. Euro bat berle eskuratzen badugu, ba, ja, gure aldetik, ba, ondo dagoela, ezta? Tolduan, norain eratuko gare, ba, bueno, Ermuko erlean, bai, noski, ezta? Ermuko gara eta, orain gutxi gara bera, ez dakit zehazki, baina guztu dute, laroge eta masei, uneko laroge eta maseia daukagu, nola da, kobertura aldetik, ez da, erdian, poligonoak, bueno, erman ez daude poligonazko, ez da, baina poligonoak barne. Eta norain edatu, bueno, Eibarle daño ere heldu gara, alboan daukagu, eta, bueno, baina Eibarle ere heldu gara, justo konkretuki, ez da, kino, esan, instituto, antzeko, Ermua eta Eibar artean dago instituto bat, bien artean, eta, bueno, araño ere iritsi gara, eta gero, beste alderuntz, Maiabia daukagu, erdi oso txiki bada, ez da, biztan letan zen badago, baina ez da, ez dira gehiegi, eta, bueno, beti egon dango alkatea ere bai, ba, bueno, haber zerbait egin dezakegun, eta, bueno, araño ere iritsi gara. Itzarmen bat sinatu gendun, Maiabia eta Ermua artean, beraiek hori, kanalizazioak eta utzi dizkigute erabiltzen, eta guk sarea egin dugu erdi osoan. Eta baita han dagoen poligono handi bat ere, bueno, lehen aipatuan poligonoa, ba, oso garrantzitsua guretzako, naiz eta Maiabiako erdian egon. Eta, bueno, ara ere iritsi gara. Etorkizunean, noraino, ba, bueno, ez daukagu askoz gehiago edatzeko asmorik, oraingoz. Bueno, Maiabiako alkateak ere baserde asko ditu, eta, bueno, araino ere iristea nahi du, baina, bueno, horretan lanean ari gara, eta, bueno, eta gero beste poligono batera ere iritsi nahi dugu, zan ere Ermurako, ba, oso enpresa importantea dago. Eta, bueno, gero, plezioa kontrolatzen dugun, ba, ez guk katalogoa daukagu, hori da operadorei ba, eskatzen duguna ordaintzeko, eta bueno, gero beraiek, beraien plezioa esartzen dute, baina bueno, azkenean beraien artean kontrolatzen dira. Nahiko kompetentzia dago Ermuan, Euskal Telek adibidez Ermurako oferta bereziak ditu, eta bueno, beraien artean kontrolatzen dira. Eta gero komentatu duzu, ez da, kao, legeak eta asko beti danetarako daude legeak. Guk adibidez, orain ja existitzen CMT esan lehen, ez da, oin CNMC uste dut dala, bueno, hor erlegislatutean behar duzu, proiektua beraiek esateko hori, sostengablea dela esan behar dute, eta, bueno, wifi-a interneta emotea duainik debekatuta egon da, orain arte, ze orain, takit beti da euskat imeiak, wifi foreu, eta ez takit, azkenean hori, Europati datorren proiektu hori, ez takit nola
bueno, nola egon daiteken horren legorlekin, da, bueno, ze, lain dela urte batzuk edo uste dut, Malagari edo sekulako izuna zarri ziotela wifi hau kitzaratik. Eta, bueno. Ados. Bueno, pixkat ja bukatzen, labur, baina, bueno, etorkizunari begira jartzen nahi dut, eta burujara betza teknologikoaren esparru zabalago bati begira, ez? Komunidade politiko batek, ez? Burujabetza teknologikoa arlo garrantzitsua dela ikusi da, adibidez estatu propio bat eraikitzeko edo auskalo zertarako. Bai, zer uste duzue, zuen bi proiektuetatik ikas daitekela etorkizuneko etorkizunean horrelako proiektu bat abiatzeko. Hau da, bakoitza, arlo publiko zein komunitario kooperatibotik, zer ekarpen edo zei deia dira interesgarriak, noizbait, estatu propio edo komunitate politiko batek antolatzeko pausua emango balu. Zortziko txikia. Saiatuko nahi zortziko txikian erantzuten, ze galdera honekin askotan hamarreko hundian erantzuten dut, eta hemen denbora mugatuta dakagu. Zer ikasi dezagen? Ba, lehendabiziko gauza da estatu horrek nolako eredua landu nahi duen. Orduan, landu nahi duen eredu hortatik, ba, ikasi ditzazke gauza desberdinak gure proiektu edotik. Landu nahi baldin bada, eskubidea garatzearena, konexio eskubidea garatzearena, eta herritar guztiak konexio aukera hori edukitzearena, nik uste dut ba, edozein estatu edo nazio antolakuntzek oso kontutan eduki behar dutela azpiegituren garrantzia, azpiegituren kudeak eta ez kapitalista edo ez erabat kapitalista garatzea, baizik eta bueno, konexioa zerbitzu bezala eman alizateko, errestazunak eskainiko dituen eredu bat planteatzea. Adibidez, bueno, ez da logikoa Gorkak esan duen bezala, administrazio publikoek adibidez dauzkaten oztopoak, dauzkaten itzugarrizko oztopoak, zerbitzua eskubide bezala eman alizateko. Orduan, ikasi daiteke lehendabiziko gauza hori da. Eskubide bezala onartzen baldin badu, edo onartzen baldin bada, horretarako mekanismoak jarri behar dirala. Eta ezin dena da, bueno, eredu kapitalista bat, edo horren kapitalista batetik ikusita bakarrik, operadoren esku soilik utzi azpiegituren, eta batez ere azpiegituren, zik zerbitzua, bueno, behin azpiegitura egonda zerbitzua ematea errexago da, baina azpiegituren kudeaketa eta sorketa hori. Ba, nik Label Buldioz hori esan nahi nuko nuke. Azpiegitura kalde bat egitek egon balko litzateke eta zerbitzua bestetik. Beti alden duta. Osea, ez dakit publikoa edo plebatua, berdin zait. Hola, ne, prinsipioz, baina kombinatua. Hori da, baina alde batetik azpiegiturak, ez dakit enpresa batek, administrazioak, norbaitek kudeatu, eta gero bestetik zerbitzuak, guztiz alden duta. Ba, ez dakit, badaukagu galdera bat publikotik, baina beste norbaitek hemen presentzialki eskualtza eta egineko balu jasoko dugu eta biak egingo ditugu, bukatzeko. Badakit beldurra ematen duela, goiza dela, eta anfiteatro honek, ba, euskara bere mugak ere, psikologikoak, bai, gonbidatzen zaituzten hemen, badago, edurne? Igual galdera potoloa ez dakit, baina, eskuntzan, hain zuzen, urrengo maila hortan daukagu, beharra handia nabari da. Eskola askotan sareak ez dira beharko luketenak bezainonak, eta arazoa egoten da internetera konektatzeko. Zuek ze nola ikusten duzue hori bideratzeko aukera?
itxo pizkatzen, gaineratuko dio gainera galdera hori, zure kasuan, Asier, galdetu digute zein den Gifinet sarearen egoera, estabilidadea momentu honetan, eta igual zer ikusia duelako, igual biak erantzun ditzakezue. Vale, zure galderari erantzunez. Bai, arrazoiak azu, guk esperientziak agun zentroetan, esperientzia partekatu dugun zentroekin, eta pixate komunikazio arloa landu dugun zentroetan, konturatu geha, konexioa, kasu askotan penagarria dela. Orduan, ezin daiteke hezkuntza bat, gaur egun konexio penagarrien gain utzi. Eta zergatik dela horrela? Ereduaren gatik soilik. Gobernuak eskumena dauka hezkuntza sare bat sortzeko, konexiorako hezkuntza sare bat sortzeko, baino egiten duena da azpikontratatu. Orduan, azpiegitura propioak sortu beharrean, etekin ekonomikoak soilik bilatzen dituzten operadoreak azpi kontratatzen baldin baditu zerbitzu hori eman alizateko, gertatzen da, orain gertatzen dana. Leku askotan ez dela errentagarria edo ez dela teorian iristen. Baina hori gertatzen da ez hezkuntzan bakarrik, hori gertatzen da hezkuntzan, hori gertatzen da udalen, adibidez, udalen sarean, izfe sarean ere, udal batzuk konexio oso kaskarra dauzkate, eta ez da logikoa, udal batek beraien egunerokotasunerako behar duten sare hori oso kaskarra izatea. Guzti hori da ondorioa, dagoen ereduaren, implantatu dagoen ereduaren ondorioa. Orduan, ereduari buelta emamar zaio, hau da, azpiegiturak, administrazio publikoa konturatu behar dira azpiegiturak sortzea eta kudeatzeak duen garrantzia. Eta askotan sortu eta garatzen dituzte, errepide bat egiten dutenean, normalean errepide horren kontrolerako zuntza botatzen dute. Baina gero zuntz horretan, ez da, kasu gehienetan ez da planteatzen zuntza hori erabilia daitekeenik beste kasu askotarako. Azken aldian errepideak egiten direnean beti zuntza jartzen da. Zuntza aldundiarena edo Eusko Jaurlaritzarena. Eta zuntz horretan askotan fibra oskura edo zuntz itzalita, zuntz iluna gelditzen da, oda erabili gabeko zuntza. Orduan, horrelako, hori komun, bere rekursoak erabili beharrean, zuzenean, azpikontrata eredu batera joaten baldin bada, ondoria da, orain gertatzen dena, esparru askotan, eta penagarria da, adibidez, hezkuntzan. Eta Gifinetena, nola dago negoela, barkatu? Lusatzen aina? Barkatu, bai. Moztu? Zehaztea gaiti galdera, bai. Bai, hiru arlokoa hartzen galdera edo. Erabilera maila, zer lakoa da, erreala, gifin.netekoa Euskal Herrian. Eldutasun maila edo egonkortasuna, zer nolakoa da. Eta gero komunitateak duen elkarlanerako maila, hiru arlo horietatik zen galdera edo. Teknikoki, guk ez dugu Euskal Herriko Gifinet sare osoa kudeatzen, noski Gifinet sarea proiektu kooperatibo bat denez edo komunitario bat denez talde desberdina daude hortan lanean. Guk kudeatzen dugun arlotik, gehien bat Tolosaldea dago garatuta, egoera nahiko egokia, nahiz eta hobetzeko aukera eduki nahiko egokia, funtzionatzeko modu egokian dago, eta horren adibide da, adibidez, horren nahi gudala Gifinet sarea erabiltzen dula beraien herriko konexioetarako. Eta, bueno, komunidadeko talden artean enolako elkarlan adakagun, bat zoritxarrez, batzutkin hobe eta bestekin okerrago. Hori ere landu beharreko gauza bat da, batzutan, bueno, asmoa bai da, elkarlanean aritzea, eta gero praktikan askotan, batzutan behintzat fallo egiten dugu, eta, bueno, ez geha horren elkarlanean aritzen. Hori konpondu beharreko gauza bat da, adibidez. Bueno, bai, hezkuntzaren buruz egin duzun galderarena, nik erduan izan duen esperientzia ez dakit datu daiteken edo ez, baina, bueno, ikusi dudanez,
eskola publikoetan Jaurlaritzak esartzen du konexioa nola nolk ematen duen eta nola berak esan duen bezala ba azpe kontratatuta lehen Euskaltel euskal uste dut eta orain dakidanez uste dut Telefonikak eman behar duela eta entzunda daukat zuntza eman behar duela eraikin guztietara publikoa diren eraikin guztietara ez dakik gero zelako zerbitzu emangen duten edo ez baina nire ikusi duen esperientzia da gero eskoletan barneko sare hori kudatzea beraien esku dagoela eta askotan ez dago hori egiteko gai den pertsonalik eta orduan normala da naiz eta konexio nauki edo sare bat ez bada oso ondo mantentzen ez dakitelako ez daukate erlamentarik hori egiteko eta orduan ba nik uste hori beste gainerako arazo bat dela. Bueno, ba, ez dakizuek, baina, bueno, gauza asko seguro eukiko ditugula esateko, baina, ja, ordua da, arratsaldean ere egongo dira, eta mendik egongo dira, biei eskerrak, Gorka eta Asierri, behintzat, eredu burugabeen aurrean, bi eredu burujabe, erakutsi eta ekarri dizkibute dako. Eskerrik asko.